Doncs aviam, per què pugem a dalt de les muntanyes? Per què muntem cordes de pic a pic? Perquè el planeta és un terreny de joc. I perquè estem tarats. I perquè és molt bonic. I perquè les coses boniques no s'haurien de prohibir. S'hauria de prohibir coses boniques. Zergatik igotzen gara mendietara? Zergatik amesten dugu txorizatera? Ederra delako. Askatasunaren haizeak bakean eta atsedenean murgiltzen gaituelako. Ideiak? Ideiak. Burutik iesi txoriak bailira. Txoria arkaitzera hurbildu da. Bi arkaitzen artean marra fin bat. Eta marra horretan amets bat. Gorputza orekan, bihotza sabelean, begirada galdua, zerua eta lurraren arteko hortzimugan. Gizakiok inoiz ez dugu egin egan, orduan, zergatik hemen, orain eta bapatean. Gur izkutuko nahien preso gara, eta giltza bakarra saiakera. Horra hor edertasunaren zentzua. Gizakia bada, ederra zer den miresten gai izan delako da. Jaiotza, natura, musika, heriotza, bizitzaren txinparta txikiak, bizitzaren opariak. Bizitzaren oparia eta ez debekua. Edertasuna bizitzara atxikitzen gaituen kola dita. Edertasuna, inoren kalterako denean, ospatu egin behar. Zergatik? Galdetzen digute zergatik. Perquè és molt bonic. I perquè les coses boniques no s'haurien de prohibir. S'hauria de prohibir coses boniques. Està gravant?